Bueno, esango nuke azkenengo hilabetetan eragile ezberdinekin partekatu dugun hausnarketa baten ondorioz aukera ikusi dugulako jauzi bat emateko, ez? Eta partekatu dugu pensionisten mugimenduekin, baita ere mugimendu feministaekin eta zenbait eragilekin eta nolabait ere arrazoi nahikorik aurkitu ditugu, maika razoi hobe esan da greba baterako, eta jauzi bat emateko aukera bat ikusten dugulako, hiru arlotan, ez, pensioen gaian, arlo sozialean eta arlo laboralean, ez, uste dugu planteatzen ari garen borroka horiek borroka bakarra direla, eta nolabait ere, ba, bueno, azkenengo markada honetan kendu dizkiguten eskubidea berreskuratzeko aukera badela, eta aukera bada ere, beste aldarrikipen batzuk, beste eskubide batzuk irabazteko, ez? Eta argi daukagu, kalean ez dagoena ez dela inon egongo, eta hori da gure autua.